Bideo honetan, triangelu baten azalera eta hexagono baten azalera kalkulatzen dira. Hexagonoarenak poligono erregularren formula orokor gisa balio du. Triangeluaren azalera kalkulatzeko, oinarria altueragatik biderkatu behar da, eta hori zati bi egin. 5 zentimetro eta 60 milimetro dituen triangeluaren azalera kalkulatzeko, oinarria bider altuera egin behar da. Kasu honetan, oinarria eta altuera ez daudenez unitate berean, unitate berera pasa behar da. Adibidez, milimetroak zentimetrotara pasaz, eta 5 eta 6 zentimetro geldituko dira. 5 bider 6 ate bi eginez, 15 zentimetro izango litzateke 5 zentimetro eta 60 milimetroko neurriak dituen triangeluaren azalera. Gogoratu, emaitzak unitate kuadrotan eman behar direla. Poligono erregularren kasuan, perimetroa bider apotema egin behar da. Beraz, perimetroa poligonoaren alde kopuruaren arabera aldatuko da. Kasu honetan, hexagono baten aurrean gaudenez, perimetroa aldea bider 6 izango da. Pentagona balitz, bider 5, eta bar. Apotema, irudiaren erditik perpendikularki behan dagoen aldera, doan zuzenkiaren neurria da. Beraz, hexagono honen azalera kalkulatzeko, perimetroa, bider apotema, zati bi egin behar da. Aldea 2 metro balin baditu eta apotema 1,7 metro balin badira, aldea bider 6 egin behar da perimetroa ezagutzeko, 12 metro, eta hori 1,7 apotemarekin biderkatu. Eta lortzen duguna zati bi egin.